Leni, begiratu ibaiaren beste aldera, eta iaia zuk ikusteko moduan kontatuko dizut. Segi. Kontatu nola izango den. Etxe txiki bat erosiko dugu, behiak edukiko ditugu, eta igual txerri bat, eta oioak ere, eta soroak baino beraxeago apalpa saitxo bat. Untxientzat. Bai, untxientzat, eta zeu zanduko dituzu untxiak. Eta errege legez eziko gara. Horixe.